Nork ez du inoiz lanean ari dela atxeden hartzeko bertsorik entzun. Edo kalean paseatzera dijoala kaskoetan bertsoak jarri. Gaur egun, sareko plazari esker, bertsoaz edonoiz eta edonon goza dezakegu. Bertsoa.eus da sareko plaza digitala eta gaurko programan hobeto ezagutuko dugu. Jesus Mari Irazurekin elkartuko gara Bertsoa.eus hobeto ezagutzeko. Eta 3 bertso plaza ekarriko dizkizuegu gaurkoan. Lezon, Oñatin eta Iruñean izango baikara. Kaixo Iruña zer moduz zaude, gatoz puntuan jartzera. Marianito bat ta Marianita asko betiko antzera. Alegia gu gatozela gaur, nahi duguna kantatzera. Konsonanteak kolokatzera eta bokalak aldatzera. Bertso plaza sareratu zuen Bertsoa.eus atariak, eta gaur egun bertsoaldiak eskaintzeaz gain bestelako edukiak ere eskaintzen ditu. Jesus Mari Irazu bertsolaria izan zen sortzailea eta urte hauen errepasoa egiteko elkartu gara berarekin Larraulen. Elkarrizketan zehar nola deitzen nahi duzu? Irazu, Jesus Mari Irazu, Jesus Mari? Bueno, nahi duzu bezala, ni bertsolari bezala gehiago Irazu deitzen diate, eta bertsolari aurreko bizitzan berriz, etxean da, Jesus Mari naiz. Orduan gustu duzuna. Izan dezu bertsolari aurreko bizitza? Bai, izan dut, bai. Bueno, publiko horren aurreko bizitza izan dut, eta hor Jesus Mari izan naiz. Eta gaur egun, bertsoarekin ze harreman du? Harreman du Jesus Marik eta Irazuk, plaza badabil zerbait, ja periferian, eta beste lehen ez bezalako beste egoera batian, bertsotan, oso gustu da egile esan, bertsoskolan ere bai. Eta gero bertsolaritzaren jarraipena egiten dut, bertsolale elkartean, Bertsoa.eus proiektuan. Esan liteke beraz, bertsolaritzan erradiografia on bat egiteko gai bazarela. Bueno, saiatuko naiz, ez dakit gai ba naizen, baina, bintzat badaukat horretarako 30 urteko informazioa, bai plazan ebilitakoana aurre xamarren urte askotan, eta bai, plazaren jarraipenean egin detena, Bertsoa.eusen, eta, bintzat datu batzu badazkat bai. Orduan, pertsona egokiaren gana etorri gara. Bueno, hoi bukaeran esango dugu igual. Bikotea zarete. Elkarrekin urtebete inguru daramazue eta oso gustora zaudete elkarrekin. Bartra, gaur Igoranek afari berezia prestatu dizu. Kandela eta La Rosa petaloez apaindu du sukaldea. Zure gustoko musika jarri du. Eta zuen etorkizunaz hizketan ari zarete. Baina betikoa. Iguaranek atera du zuen artean beti ezinegona eta eztabaida sortzen duen gaia. Nik ume bat eduki nahi dut, esan dizu. Eta zuri Bartra langostinoa eztarrian trabatu aurretik hala atera zaizu, ardoak eragindako ausardiarekin. Bai, eta nik autokarabana bat. Ilkanpaiak dauzkagu, kezkak eraginak, betiko galderak ta, behin betiko minak, bakoitzaren desirak, ta batu ezinak, bakoitzak bat esan du erdi bi eginak, baina bion desirak ez dira berdinak, baina bion desirak ez dira berdinak. Kasi lertu egin zait buruko garuna, umearen ideia baineukan
ze ondo gauden eta hain zaitut kutxunan. Urte bete iteko gaur dugu eguna, zergaitik hil nahi duzu zoriontasuna. Zergaitik hil nahi duzu zoriontasuna. Pentsa gure artean dena ze amultxu, aserako txinparta gero odol pultxu, harremanak giarra adina baituzu, ez behartu hautatzera favore egizu, gerorako ume bat hautatu edozu, gerorako ume bat eduki edozu. Zer nahi duzu ume bat edo ume bana, baina kriston lioa da hori oiana. Ikastola lagunak ta etxeko lana, unia ta masterra Alemanian barna, merkeago irtengo da autokarabana, merkeago irtengo da autokarabana. Pentsa hori ere ez dagola merke, baina desio hortan zaudenez hain fuerte, horretan zure alde ipini naiteke, baina nere desirak gogo beste neke. Autokarabana bat bueltatu daiteke, autokarabana bat bueltatu daiteke. Nerviosa jartzen nabil segundu, bikote bat baikara ta gara bi mundu. Gaiak sortuak dizkit nahikoa apuru, umea eukizeko enago seguru, txakur txiki batekin probatu aldugu, txakur txiki batekin probatu aldugu. Nola sortu zen 2006an bertsoa.com, gaur egun bertsoa.eus dena sortzeko ideia, nondik dator? Bueno, nik gara hartan ikusten nun, batetik bertsolaritza geroz eta indar sozial gehiago hartzen ari zela, baina aldi berian bersoa bera zabaltzeko gero eta espazio gutxigo zegola. Nolabait plazaren jarraipenak bersoak beha behintzat oso eremua etzekan hain zabala. Gizartean izan zezakeen presentziak bertsolaritza zeukanan proportziokoa etzan. Eta, bueno, experimentatzen etzan izan zebre planifikatua, hortik internetak eman lezaken kontutan hartuta, orduan ja bizkat presentzia bat zegoen, bai esenpelarren webgunea eta bat zuten interneten, eta, bueno, interneta bat zekan indar bat. Eta, bueno, bersoa ere bazan, elementu audiovisual bat, audiotikan da bideotikan eta bersoa elementu hori bezala, eta orduan, bueno, pixkanaka, okurritu zitzaidan, edo handik eta mendikan, interneta izan zitekeela plaza bat. Eta ingurukoek ze esan zizuten? Bersolari eskatu behar izan nien zertara ninduan, orduan baimenak eta eskatu nizkian dene, bera, ez du nahi nuke proiektu hau garatzea, bizkat bersolari interneten zabaltzeko, orduan, gara hartan planzan zebiltzen hila denei, bialdu nizkien azalpenak eta baimenak eskatu nizkien, orduan nola baiteko testeo bat ere egin nuen, eta onarpen bat bezala ere sumatu nuen aurrera egiteko, bersoa.eusek indarra
ona hartu dula, baina Bersola Elkartean proiektun txertatu nian, eta bere potentzialea dira, garatzeko terrenua eta baliabideak eta ideak eta kontrastea hor daude, ezta, ez dira gauzak ez dira bat egiten. Eta gogoratzen duzu ze plaza izan zen, grabatu zenuten lehenengoa ze bertso saio izan zen? Lehenbizikoa hola pixka simboliko xamarra, anuetan grabatu gendun bat hola erdiproan, berso afari bat egin bertzen Amaia Agirre eta ez dakite zeintzian, eta badakit ordenagailuakin, da orduan streamingak eta gauza diferente zian, da orduan izan ginela, baina hola bertso saio grabatu eta ez zuzenean eman da, Bizkaiko txapelketako finala izan zen, 2006ko, abenduan izango zen. Eta imaginatzen zenuen 2006an, 2023an, ibilbide hau guztia izango zuenik proiektu honek? Ez da pentsature. Ez zan sortu zen nik ez dakan burun alako zaikan, Gioia forma hartzen hasi zanean, da lantalde bat osotu gendu nian dare etorkizuna, internetean bersolaritzak presentzia izan zezakeela, eta toki oso egokia zala, eta bersolaritzak ere behartzeula nolabait proiektu bere gain bat, eta bere buruan ardazutako proiektu komunikatibo bat hori ikusten genduen, baina, karo, gorri eutxin bertzaiot. Zuek biak, musikadas jaialdiaren aitzakian, kanpotik Iruñera asteburu pasa etorritako bi lagun zarete. Izan zineten hortzegunean, izan zineten atzo, eta aurrera hemen zaudete. Euskera gutxi aditu duzue, eta bertsolaritza zer den ere oraintxe deskubritu duzue. Baina zuek zarete hemen txalok fuerten egiten duzuenak. Zer da harreta gehien deitzen dizuena ikusten ari zareten ontatik? Hor daude beren ahots altu eta grabe, batzuek oiuka eta bertze batzuk suabe, akapela kantatzen dute eta alare, nola moldatzen dira gitarrari gabe, nola moldatzen dira gitarrari gabe. Gadak tasilak bete ez leku ez toki, batzuek beltz dauzkate lente eta bekoki, dena ez dute ulertzen ongi eta egoki, txaloa jotzen dute automatikoki, txaloa jotzen dute automatikoki. Ta bertze tipa hori bersolarin zubi, lau bersolariak hor aurpegiak guri, pixkat sumatzen ditut daudela urduri, dena improvisatzen dutela dirudi, dena improvisatzen dutela dirudi. Kanpotarrak gara eta ez etxekoak, baskon gadotan aparror gainantzekoak, eta berso saioko 5 horatzekoak, denak igualak dira edo antzekoak, denak igualak dira edo antzekoak. Estetikoki nik ikusi horrela, beltzez daude gehienak ta serio bezala, urrengo urteko eskatu behar diet bela, behintzat itzultzaile bat jarri dezatela, behintzat itzultzaile bat jarri dezatela. Neri sortzen ari zait diztira begitan, euskalduntzen ari naiz kolpetik irrikan, uste dut entenditu dudala egitan, feminismo esan duten lau hitzetik bitan, feminismo esan duten lau hitzetik bitan.
Kaixo! Afariakin ator! Afaria! Kaixo! Jendeak beti berdina egiten du. Bikotia zarei eta batera bizi zai. Zuen arrazua da, bisok batera oso gaixorik jarri zareila. Bisok zauzai oso ahulduta eta oetik mobileko ez dakotzu inungo energiarik. Baina noski, zuen responsabilidadeak ez dira desagertu. Txakurra paseo bida, basuria etara bida, diskutiu eta diskutiu zabeitzai zeinekin behar dauen zer. Timbria jo daue, eskatu dozuen afaixa aiau da, oetik usainketan dozue, goxo, baina zein jaikiko da oingoan? Okupatuta dago sofa edo sala, pizza bat eskatua dugu nola ala. Txakurra zaunkasi da oiduen bezala, badatea berak zabaldu dezala. Naizta txakurrak azkar egin duen kasu, manillara ez da heltzen eta enbarazu. Hobeto izango da joaten bazarazu, goseak egotean itxura daukazu. Zure ikusten zaitut kolore tristeko, baina altxatu zaitez batekoz besteko. Esan telepizzako aipitzari eusteko, ta gero bide batez zaborra jeisteko. Plan horrek ezingo du, jo hemen ondorik, ta horregatik haube, dakusat ondonik. Hori bai janezkero pizza bat osorik, beste aste bat egon behar naiz gaixorik. Buelta ezin hartuta gabiltza bali izan, biak sofan etzan da hilotzen baldintzan. Gure ardurei eutsi nahian naiz gabiltzan, ai eskerrak guraso ezkinela izan. Banik kontrara uste dut hemen mutila, bizitza litzateke ala borobila. Noizbait aur bat ekarri, ta atzetik mila, eura joango lirake janarian bila. Bertsioa.eusek ekarri duena edo ekarri zuena izan zen baitere, bertsioa mundura zabaltzea, zenbat jendek eskertu duen mundu zabaletik bertsioa internetez jarraitzea. Bai, egia esan sareak alde hortatik ez dauka mugarik, ez espazio aldetik eta ez distantzi aldetik, eta orduan, bai, txapelketan jarraipenak eta batez ere iritsi izan zaizkigu, diasporatikan, edo hemengo jendea bertan ikasten kanpoan dabiltzanean, eta
Bueno, zerbitzu, irratiek eta ematen ez zutenean edo, eskertua da bertso munduko jendeak eskura edukitzea. Zein dira bertsoa.euseko erabiltzaileak? Azteko igual kopurua bera da dirazgarria, 2022an 157.000 erabiltzaile izan zituen euskarazko komunitate batean. Txapelketa urteak beti hori bizketa handitu egiten du, baina hori kopuru gure ustez izugarria da, behintzat bersozaletasunaren osotasuna biltzen duela erakusten duena. Erdi-terdia gutxi gara bera emakumezko eta gizanezko, adintartiei begira 25-etik 50 franja hortan da gehienak kokatzen dana, eta lehen mundua aipatu duzunez, diasporako edo Euskal Herriz kanpo kokatuta dauden euskaldunen euneko porcentaje, euneko 21, 15 bat, ez da izen badan, baina hor ere, kopuru hori adierazgarria da. Badago bertsoaldiren bat bereziki ikustaldi asko izan dituena? Bat aipatzekotan, aipatuko nuke 2017an Maialen Lujanbiok Irunen kantatu zuen argia itzali eta dena datu dako gai horren inguruan. Eta zerbitzaria, lurrak dardarra egin zuten toki askotan, eta gure zerbitzaria hautsi egin zuen. Ez da izan bat milaka sarrera izan zielako momentu hortan, eta bat apartatzekotan bertso.eusen zirrara eta ikustaldi gehien generatu dituena bertsoaldi hori dela esango nuke bai. Bertsoa.eus bertsoa bakarrik ez da, egunerokotasunean, albisteak, kolaborazioak, iritziak, denetarik badu, hori ere aldatzen joan da. Bai, ardaz nagusiak horreratik esan ezagun 3 hankak dira batetik berso plaza, bersoa bere gordinean eta bere aniztasunean hori jasotzea, bestetik informazioa, hori ere bere zabaltasunean eta alik eta kontrastatuena, eta bestetik, streamingak izan ziren, zuzeneko emankizun horiek, bai batzutan ziren bersoak, bat ziren baita, mainguruak edo alde informatiboak. Eta horrek forma zabaltze jundu, eta horren informazioaren alor hori ere zabaltze junda, bai podcastekin eta bai entrevistatalekin, da orduan komunitatea, bersolaritzan iritzi talde bat sortuta bersolaritzari buruzko analiziak eta gogoetak eta egiteko, eta orduan, informazio alor hori desglosatu egin da eta alde desberdinetatik eta gaur egunean etorri diren formato berrietara egokituz, podcastan adibidez, dela urte pare bat edo martxan jarritzena eta errakasta politia duena. Eta orduan, helburua da, gaur eguneko tendentzia eta komunikazio molde horietara egokitzea bersoa gaur eguneko euskarrietan eta klabeetan gizarteratzeko. 2017ko txapelketa nagusian, Maialen Lujanbiok Irungo final aurrekoan abestutako ganbarakoak bertsoa.eus atarian hankaz gora jarri zuen. Hori izan da, atariaren historian ikustaldi gehien izan dituen bertsoaldia. Gogora dezagun. Dena ondo zijoan, argia piztu den arte. Estali arte izan dugunak, nahiko irri, nahiko broma, ahorikao pasa dugunak, gintonik barruko horma. Bular parea zut neukan eta, zuke mandidazu forma. Galtza estuak nebilzkin arren, ez takoi eta ez gona. Auta ura naiz, hartzen ari naiz, zenbait botika hormona. Gizona eta Andrea nauzu, ez Andrea, ez gizona. Nere inonez egon nahiaote da zure ezin egona. Nere inonez egon nahiaote da zure ezin egona.
Gizarte honen estereotipo, ta gizarte honen usten, trampan zuari zera erortzen, eta hori ez dizutuzten. Zuk badakizu nola zizelka, eta marraztu gaituzten. Ze inporta du gaur ari banaiz, zure aurrean biluzten. Eta neroni ni neu naizena, hori bakarrik gorpuzten. Nere gerripe zintzilikako desirari da puzten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten. Sebastian Andonirekin dago, sentitzen dut, eragiketa horiek kutxa automatikoan egin ditzakezu. Eskerrik asko. Sebastian egin hitzein nahi duzu? Ja, iguananekin bilduta dago. Hala ere, eragiketa horiek 10 arte bakarrik egiten ditugu. 10 eta 4 dira. Beraz, etorri bihar, eskerrik asko. Eragiketa hau lehiatilan egiteak 5 euroko komisioa du. Online egin dezakezu. Sebastian ez Bartrarekin bilduta dago. Eskerrik asko. Aio. Sebastian, banku bateko zuzendaria zea. Banku bateko zuzendaria. Egunero bezeroen kezkak eta zalantzak argitzeaz gain kredituak emate dituzu. Baita ordaintzen ez zutenen kasuan zigorra jarri. Goizero bada zerbait hitz egiteko, zerbait konpontzeko, zenbait aholku eman beharra. Eta gaur beste 3 bezero hauek, Andoni, Oiana eta Oiana, etorri zaizkizu. Eta bakoitzak badu bere kezka, edo galdera, edo proposamen, edo aserraldi. Ez dakigu zer ordea. Kontua da, zuen bankuko atea, zure despatxuko atea jo dutela. Eurek esango digute, zure gana jotzeko arrazoia, eta Sebastian, zuk badukazun konponbiderik edo besteik ezpada. Erantzunik? Badaukat berri hipotekenta, etxetako kredituen, komisioak nora doazen, ta zein diren segituen, baina badauzkat zorrak, gorriak derrigorrak, ta nola zorrak nituen, zenbaki hoiek guztiak gorri zenek pintatzen zituen, zenbaki hoiek guztiak gorri zenek pintatzen zituen. Sarri askotan zuzendariak badu hainbat konpromesu, iristen zaizkit hainbat kritika eskari edota mezu. Zenbakiak gorriak, Oianan aldarriak, eta horregatik kexu, urdinak gorri bihurtu zaizu, gehiegi gastatzen dezu. Urdinak gorri bihurtu zaizu, gehiegi gastatzen dezu. Garai honenak pasatu ziren, orain krisiari ekin,
Zuk ba omen duzun nahiko jakintza, ekonomi eta marketin. Lehen neukan dirutza, ointxakurraren putza, minus 1.000 etekin. Bizirauterik baote daukat, koltsoi azpikoarekin. Bizirauterik baote daukat, koltsoi azpikoarekin. Inbertsioak gaizki atera, hau ez da nobedadea. Dirua dezu gutxiago ta kezka daukazu doblea. Koltsoi azpikoekin biziliteken jakin, eta daukagu aldea. Koltsoi azpian zema daukazun, kuistioa hori da ordea. Koltsoi azpian zema daukazun, kuistioa hori da ordea. Bersotan jardun nintzen lezonda, udalak txeke bat eman, gauez txosnatan neska batekin, edan eta edan, pixa eitera joan da, erori nintzen danba, patata zakuan eran, jakin nahi nuke txeke busti bat, kobratu aldezakedan. Jakin nahi nuke txeke busti bat, kobratu aldezakedan. Ez ikaratu hori ez data, horren besteko kaltea. Txekea ordaintzekoa beti, da gure borondatea. Eguardi alderako, ez tezu kalterako, bentanilara joatea. Eta aurretik ondo sekatu, zedorri eta txekea. Eta aurretik ondo sekatu, zedorri eta txekea. Zure esfortzuaren ondorioz, oso lanpostu ona lortu duzu zure enpresan. Soldata oso altua dakotzu, baina lanetik kanpo ez dakotzu bizitzarik. Merezi izan dau? Maiz aspiratzen dugu, ondo bizitzera, ta horrek garamatza, ia sufritzera. Nire kasu ekarri, nahi nuke itzera, behar ta behar ia bainoa hiltzera. Etxea beharrera, beharra etxera, ta bidean jauzi naiz ipurdizatzera. Beraz utziko diot eta berehala, nire barruko zenak agindu bezala. Ez dut gehiago izan nahi, tipo zerbitzala, eta hemen oinatin gaur egonez ala.
oroitzen dut orkoak lehen esan didala. Gutxikinta konforme aberatsa dala. Gorputza lain indartsu aldezu burua. Buruarena ez da oso segurua. Naiz txapelketan pasa kriston apurua. Nik maite dut alako testu ingurua. Moño atzera pasa txapela jazteko. Problema hori euki ezkero hobeto. Eta kantatzen badut orduan ederto. Finala izango dut hori luzitzeko. Garaipenak inamets gauero, gauero. Amez gaiztotan badut nahikoa endredo. Jadaen hau ipintzen sariketak bero. Eskarmentu hartutan nago honezkero. Esan dugu hasieran bertsoarekin harremana duzula, lana dela eta bertsotan ere ibiltzen zara, agian ez plazetan lehen beste, baina oraindik egiten dituzu. Bai, ez lehen beste ez, lehen beste ardura batzuk eta beste bilera batzuk izatekin ditun. Oain ibiltzen naiz periferian, tokatzen ezki jailde batzuk, hola otordu bueltako saioak ere bai, saio tematiko bate beste ere bai, eta gero bertsoskola, erituz Tolosaldean badago bertsoskola bat oso ederra, jende batek lan asko egin duena, eta hor biltzea eta gehi esan, ella lehen baina guztuago, garbi izateko. Jesus Mari Irazu beti lotu izan dugu, beti edo asko behintzat, Hernaniko bertsoeskolarekin, eta gaur egun Arituzekin. Bai, sortzez, hasieraz Tolosako bertsoeskolan emanunik lehenengo pausua, Jesus inguruakin. Gero egia da handik oso gutxira Jarranira joan itzala, bietan ibiltzen itza bolara luze batean, eta gero txertatu izan dezagun, Hernaniko bertsoeskolan txertatu izan naiz, eta ni hortikan identifikatu naute edo, eta ibilire, Hernaniko kuadrilla egin ibili izan naiz gehiena. Eta melarro lehen bizita, eta Tolosaldean oso movimendu politia egon da, une Mendizabal, eta Beñatik Guaran, Doianik Guaran, eta hemen kuadrilla zabalba da, Aritze Mujika, eta horiek bazaukaten martxa, horien gana bildu nintzen, pixkate berriz martxa hartzeko, ondo hartu ninduen, eta hortxe, ostegunero biltzea, utxegin gabe aldala, eta oso guztua. Eta nola ikusten dituzu gazteak? Hori nibela dakate, kuadrilla hori izan da bertsolaritzaren garapenean egiten den koska horietako bat ez, lagun kuadrilla bezala hasi zian, Gipuzkoakoan kriston saltua eman zuten plazan batzu, finala jatu, gero plazan ebira ze presentzia dakaten oien iguaranek eta egindako lanak, frutuak ematen ditula, erakusten duen bideo horietako bat, eta ez personalien bakarrik, bertsoskolak sortzen eta eskualdien izugarrizko dinamika sortu dute. Eta oso generazio ona, bai bersotan eta bai bersolaritzaren lanketan, primeren dabiltza. Eta gazteek zu nola ikusten zaituzte? Pixka dola biratzen diate, baina uste diate bintzazuten, eta egia da, gaina hoi belanaldi bada, baina gazteokin ere biltzen dira, 18 urte azkaten belanaldi gazteoekin, haikin kantatu izan dut, bilabona biltzen dira behen artean, baina tarteka gurekin ere biltzen dira, eta kontraste pixka badao, baina ni gaztengatik ikasteko pronto. Itzuliko zinake txapelketara? Txapelketa gehiesan netzako oso politxe izan da, oso etapa politxe izan da, ez beti ondo pasi izan delako, baina gustatu egin izan zait, bai txapelketa bea, bai aurreko prestakuntzak, eta bersutan egiteko ematen dizun aukera ere. Baina neke ondoia da gehiesan, eta zerbait ere inin behar dezu, eta ni guain ez zait iruditzen. Baude, beste sariketa batzuk eta zeak, baina mateit zea puntu bat, egia esan berra baldin bat mateit, baina ez zait iruditzen.
Feminismoa da musikadas jaialdiko ardatzetako bat, eta gaur holtzan gauden denak gara feministak. Baina ziur aski modu diferente eta garai diferente batean iritsiko ginen feminismora. Nola iritsi zineten zuek, eta zer izan zen krak hori eragintzi zuena? Edo zergatik ailegatu zineten? Noizetan nola ingendun topo guk feminismoarekin. Ez dakit bilatu egin nuen edota estropoz egin. Batzuetan pentsatzen dut ondo, feminismoan gaudegu, ta segun zer irakurtzen dudan oraindik enaizela heldu. Ta feminismo hau noiz sartu zen, kokotean ta senean, zen ligatzeko gune bakarra tinderretzegoenean. Nik nerabean nintzen unean, abitu nuen borroka, garaiaretan ibiltzen nintzen ta mundu guztian kontra. Ni feminista nerera nintzen aldarrikatu nahi nuke. Heteropatriarkatu esan gabe biziraun dut hainbat urte. Neu ere umetan nola ontazta aretaz nintzen kezkatzen, inkonstienteki praktikatzen nuen ondokoak molestatzen. Heteropatriarkatu hori esan gabe biziraun ai, eta egia esan da ene, boiera esan gabe ere bai. Kontzeptuen saltxea hortan dago dena pixka bat nasia. Ni feminista naiz batzuentzat oraindik feminazia. Ni feminista jardunez nintzen ta barrutik aidanean. Nekatu nintzen kontu eskatzen hasi zitzaizkidanean. Pentsatzen nago parranda egin debaldeta gora igo. Leikela euro bat jarri ezkero aipatzen dugun aldiro. Feminismoa mainstream zenean, normaz alikta gertuen, transfeminista egin nintzen ni, eske guaia izan nahi nuen. Nere herrian feminismoak ekartzen digu kaltea, ta importantena da hor aldiro buru gogorra izatea. Bertso jarriekin bukatuko dugu gaurko programa. Horretarako, Ainhoa Agirrezaldegiren sorta entzungo dugu. Gozatu! Bilankide on elkarren abe, edo bilagun klabe, edo bilerek batzen dituzten, bikide elkarren sare, bikide elkarren sare. Harreman denak onenak ere, beti ez doaz parez pare, joan ta etorrian daude, eta gurea eskuetatik joan zaigu espero gabe, joan zaigu espero gabe. Kidetasun bat neurrira egina, ustez zaindua beharra dina, une batean aria eten, ta eskutan dugu erdina, ta eskutan dugu
berdina. Zer gertatu da non galdu gara, hauxe da naita ezina, ez da naita eragina, baina atzerantz zailda itzultzen desenkontru baten mina, desenkontru baten mina. Lehen harremana etzen puztua, bai aldiz doia eta justua, noblea eta eskuzabala, elkarrekiko juzkua, elkarrekiko juzkua. Aria eten eta bularra, geratu zaigu ustua, ta tristuran gorpuztua, izan ziteken ulermen baten esperantza zapuztua, esperantza zapuztua. Bi begirada, bi sentimendu, hau goxatzerik baldin bagendu, zeinek ez du zein kontuan hartu, lotura nola mantendu, lotura nola mantendu. Elkarren gana lehen konfiantzaz, lasai hurbiltzen ginen gu, orain zenbat pentsamendu, isiltasun bat sortu da eta zarata eragiten du, zarata eragiten du. Distantzia hau aindagazia, oztasun honek sorrarazia, ez zait gustatzen sentitzen dudan, patxadaren eskasia, patxadaren eskasia. Beldur txiki hau ez bedi izan, haundiagoen azia, bada zer irabazia, berriz bidea egin dezagun, nork kenduko du sasia, nork kenduko du sasia. Zer dugu zauri ta zer aragi, ez dut jardun nahi ari ta ari, korapilo bat ez darrianta, hitzak jartzen ezinari, hitzak jartzen ezinari. Besarkada bat izan liteke, urrats berrien atari, berriz izateko kabi, korapiloak egiten gaitu,